Argiaren podcastak. Iratzea edo garoa. Ziur ezagutzen duzula norbait besoan tatuatuta duena edo kamisetan serigrafiatua. Ba, kontua da, inistorra azken mendetan ongarri ezinbestekoa izan dela baserri bizimoduan. Ez zegoen ordea nahi beste, horrek baserritarren arteko gatazkak ekartzen ditu eta udalak berak ere esku hartu behar izaten du. Hori dela eta herri lurrekin lotura estua duen landarea da zenbait kasutan baita herri lur horiek privatizatzea eragozteko ere. Iraganari begira ez ezik, gaur egunari eta etorkizunari begira ere jartzen gaitu Hirak, mahai gainera ekartzen baitu paisaia kulturala eta gaur egun zeri erantzuteko ahalmena izan dezakeen. Erdi arotik gaur egunera, inistorrari, iratzeari, garoari begira jarriko gara Iñaki Sanz Azkuerekin Egonarria saioan. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Iñaki Sanz Azkue, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Honako honetan inistorraz hitz egingo dugu, Inistorketan liburuaren harira ariko garelako, baina inistorra, garoa, iratzea, hira, 11 izen badauzka eta gainera landarea bera ere berezia da, ez dauka lorerik, espora bidez, ugaltzen omen da, ze berezitasun ditu landare honek? Bai, iratzea, hau esan duzun bezala 11 izen ditu, ez? Iratzea pteridofitoen taldekoa da, eta esan dezakegu landareen barruan badala, talde zaharrenetariko bat, ez? Orduan, berezitasun hori badauka, eta gero badauka berezitasuna ere, gure kasuan badalako iratze espezie bat, konkretuki, garrantzi ikaragarria izan duena. Hori da, espezie bat konkretuki, ze beste askoren artean paleotropikala ere badagoela entzun izan dizugu. Bai, Euskal Herrian baitugu iratze paleotropikalak, ez bakarra, batzuk baitugu espezie batzuk, horiek esan dezakegu klima subtropikala zegonean Euskal Herrian zabalduagoak zirela, eta geroztik pixkanaka pixkanaka klima naturalki aldatzen joan zen heinean, beraien txokoa bilatu zuten hor bizirauteko, eta baditugu erreka zulo ilun heze batzuk iratze paleotropikalak, babesten edo, bizirauteko ezaugarri horiek ematen dizkietenak. Hori kuriosidade bezala edo esango dugu, ze liburuan lantzen duzuena bestelakoa da, eta iratzearen barietate zabal bati erreparatuta ezagunena denari. Hori harrigarria egiten zaigu iratzeagatik, inistorragatik horrelako saltxa egon zitekeenik ere. Zer dauka inistorrak? <laughs> Inistorrak horrela begiratuta ezer ez, landare bat besterik ez da, ez, baino, liburuaren aurkezpenetan esan dugun bezala landare honen atzetik istorio eta historia asko dago. Kasu honetan iratze arrunta edo Pteridium aquilinumen kasuan, garrantzi asko izan du, ezinbestekoa zalako, ekonomia, baserritako ekonomia goazen esatea, etxeko ekonomian, ez? Alegia, iratzea moztu beharra zegoen azpiak egiteko aberei o ganaduari, azpi horiekin eta gorotzekin eta, pixarekin simaurra edo ongarria egingo zen, eta gero ongarri hori erabiliko zen bai baratzerako eta bai soroetarako, ez? Orduan, baratzeak eta soroak, ematea nahi bagenuen, kasu horretan iratzea edukitzea ezinbestekoa zen. Horrek esan zuen iratzea ia urtero moztu beharra zegoela. Eta leku batzuetan ez zegoen denentzako adina. Orduan horrek sortzen du gatazka bat. Alegia denontzako adina ez dagoenean zerbait, saiatzen da bakoitza berari eusten eta berarentzako tiraka aritzen da, eta hor sortzen da zuk ni baino lehenago moztu duzu, baimendua ez zegon toki batean, edota baimendua zegon baino, dena moztu duzu niretzako utzi gabe, eta hor sortzen da herri askotan gatazka bat, udalek ere parte hartu behar izan zutena arauak jarriz. Hori da, udalak, hortik banaketa sistema bat, edo noiz moztu ere zehaztu behar bat eta ordenantza bat sorrarazi zen, ez da? Bai, ari gaitz egiten kasu honetan, da, nik esan dut udalak izan ere askotan herri lurretan mozten zan iratzea, herri lurrak, erabiltzen ziren momentuko beharrak edo asetzeko, eta herri askotan ikusi zan iratzea mozteko leku onak zirela herri lurrak, ez? Orduan, udalek egin zutena da arauak jarri, eta badago arau bat esate baterako. Herri askotan erabili dena, eta 19. mendearen hasieran eta ikusten ditugu, ez? Ba, araua zan, bandoa edo deia ateratzen zuen udalak, eta esaten zuen, ez ezazue iratzea moztu, egun jakin hontara arte, egun jakin honetan etorri zaitezkete baserri bakoitzetik hainbat, baino beti zenbaki edo kopuru mugatutan, eta basozainak edo guardak etxe fuegoa edo tiroa bota arte, inor ez dadila hasi mozten. Eta gaina askotan zerekin moztu ere zehazten zuten. Igitaiarekin moztu daiteke, ez segarekin. Alegia mantsoagoa izateko mozketa, kontrolatuagoa, eta are gehiago, horrek ere oraindik gatazkak ekartzen zituenez, aipatzen zuten ere kasu batzuetan ezin zela markatu lehenagotik, ba, goazen esatea eremuaren periferia edo ingurua, ze batzuk egiten zutena bizkor-bizkor eremu handi bat markatu eta gero barruko guztia niretzako da, ez? Orduan arau batzuk hasi zian jartzen, ba, iratze falta horrek, gatazkak sortu zitzakelako. Prozesuari buruz galdetu nahi dizut, ze hain justu ere batzuk lehenago edo hasten zirela, eta hor nor lehenago hasiko eta ba omen zegoen nor gehiagoka bat, irail inguruan moztuko zela pentsatzen dugu, ze, iraila ere hortik omen dator, edo teorietako bat hori omen da, iratzea mozteko garaiarekin lotuta dagoena. Eta aipatu duzu igetaiarekin mozteko agindua egoten zela, segarekin baino lehen, edo hor ze prozesu egin behar dira garoa mozteko, eta zergatik adibidez igitaiarekin lehenago, segarekin baino, ze zentzu dauka lan hori moteltzeak? Ba, bueno, esan zuen bezala, irailean mozten zen, batez ere iratzea moztu behar delako gorritzen hasten denean, ez? Ba, ja, gorritzen hasten denean. Berdetan moztuz gero, gertatu daiteke urtetan berdetan moztuta iratze tokia, desagertzea edo bakantzea. <clears throat> Ez dago aipatu, baino esan beharra dago iratzea naturalki sortzen dala, biologian, ekosistema baten garapen desberdinetan, ba, badago prozesu bat, eta hor iratzea bakarrik dator, baino iratze toki bat sortu egin behar da. Alegia, urtero iratzea egoteko leku batean, eta batez ere azpiak egiteko soilik iratzea egoteko, ze hori komeni izan, mantendu egin behar da eremu hori. Orduan, iratze tokiak egiten dira sortu. Ba, ia paisaia kultural bat, gizakiak eragina izan duna. Orduan, kasu honetan egiten dana da iratze tokia sortu, iratze hori moztera gorritzen hasten danean joaten da. Berdeta moztu gero esan deten bezala galdu egin daitekelako, eta hor batzutan, ba, esan duzun hori ez, gatazkak hor, ze batzuk ja muga-mugan hasten ziren. Bueno, berdetan dago, baina ni dagoeneko bazpade joan egingo naiz, inork moztu aurretik ni moztuko. Eta hor sortzen da arau hori, eta arau horren barruan igitaiarenak, egiten dana da batez ere, nik pentsatzen dut behintzat prozesua mantsotzeko, denei denbora emateko, zerbait hartzeko behintzat, ze izan daiteke segarekin azkarregi moztea eta horrek gatazka gehiago sortzea, ba, momentuan, ez? Orduan, mantso dijoazen heinean, beraiek ere ikusten zijoazten ze eremukoa, ze nora zijoan, eta abar. Egia da ere, aurreneko egunetik edo bigarren egunetik aurrera, herriaren arabera gero ja segarekin uzten zutela. Alegia, hasierakoa mantsotzeko prozesua izango zen. Eta etxeetara ere deia izaten zen, ez? Halako zonaldetatik honara joan, hara joateko beste agindu batzuk, edo horren arabera ere bazegoen banaketa moduko bat. Bai, gure kasuan egin duguna da, eredu bezala hartu dugu Hernaniko kasua, iruditzen zaigulako, bueno, iratzearen kulturaren barruan, eta iratzeak berak ekarri duen, atzetik ekarri duen lurralde antolaketa, administrazio antolaketa, eta historia guztia ulertzeko oso interesgarria zela. Eta kasu horretan bai ikusten duguna da, 19. mendean, bueno, pribatizazio prozesuak hasi zian hainbat herri lurretan eta bar, eta kasu horretan egin zutena da loteak sortu zituzten mendian, eta hor aipatzen duzun hori bai izaten zan, ez? Halako auzotakoak joan zaitezte bailara honetara, halako auzotakoak beste bailara honetara, hori ere ikusten dugu beste herri batzuetan, esate baterako Oñatin, auzoka zeuden banatuak loteak edo partzelak ere, hainbat baserri badaude auzo honetan, hainbat lote egingo ditugu, eta horiek txandakatu egiten ziren. Orduan ikusten dugu iratzearen <clears throat> kudeaketaren arloan, antzekotasun asko daudela Euskal Herriko herri desberdinetan, baino era berean bertako paisaiaren, ekonomiaren eta beharren arabera moldatu egiten ziren. Arauak antzekoak dira, baina moldatu egiten dira. Loteak sortzea antzekoa da, baina moldatu egiten dira. Eta horrek ere gero eragin desberdinak izan ditu etorkizunean. Aipatu duzunez nola Inishtorra baserriaren subsistentziarako beharrezko elementuetako bat zen, eta orduan publiko mantentzen da denentzako heldu dadin edo denek izan dezaten Inishtorrerako sarbidea. Baina aldi berean pribatizazio garai batzuk ere izan dira, pentsatzen dut zuek dokumentuetan eta arakatzen ibili zareten ezkero, eta historia lan handia egin duzuelako, ze 19. mendetik aurrerako datuak eta bildu dituzue, hor sumatuko dela publiko mantentzearen eta privatizaziora jotzearen arteko tentsio handi xamarra. Bai, guk erabaki genuena da, eta guk esaten dutenean, bueno, hemen gaude Josu Narroarte, Aranzadiko arkeologo historikoa, eta Xuberri Matelo eta Maite Herrarte etnografoak, ez? Eta orduan, egin genuena da erabaki zein leku hartu eta zein garai, ez? Interesanteak iruditzen zaizkigunak, gure ikerketarako. Esan dudan bezala, Urumea bailara hartu genuen, baina batez ere Hernaniko eremua, eta gero 19. mendea iruditu zaigun oso interesgarria zala batez ere, desamortizazio eta pribatizazio prozesu horiek direla eta. Erdiarotik dagoeneko badaude artxiboko datuak esaten dutenak iratzea mozten zala eta iratze tokiak zeudela. Baina guk egin genuena da 18. mendearen bukaerako, dokumentu bat aurkitu genuen, lehenengo gatazka handia edo esango nukeela Hernanin kasuan iratzea mozteko, ustiapenarekin lotuta, hortik hasi eta 19. mendean egin duguna da oso sakon landu. Esaten zuen bezala, pribatizazio prozesuarekin bat egiten du iratzeak, eta momentu batean gainera, herri lurren kasuan ikusten duguna da iratzeak berak eragina izan zula herri lur batzuek ez privatizatzeko prozesuan. Alegia, herri lur horiek herri lur moduan mantentzeko prozesuan. Adibide konkretu hau da, esate baterako Hernaniko egungo Aiako Harriko Parke Naturala edo kontserbazio bereziko eremua dagoen tokian, Epele usoko eremuan esango genuke, eta Aparrain, herri lurrak ziren, baino 1879an Hernaniko udalari iristen zaio eskaera bat, aipatzeko herri lur horietan zer egiten da, ze aktibitate dagon, eta desamortizazio prozesu bat hasten danez, Hernaniko udala ere beldurtu egiten da. Ea herri lurrak pribatizatuko dituzten. Izan ere, Hernaniko udalak oso ondo zekien herri lur horietako iratzea ezinbestekoa zala, bertako baserritar askorentzat. Bazeuden baserriak eremu pribatuak zituztenak iratzeakin, baina beste askok ez. Orduan, herri lurra ezinbestekoak ziren familia horien biziraupenerako. Eta egiten duena da Hernaniko udalak defentsa bat egiten du bere herri lurrena, eta defentsa horretan nabarmentzen du hor, otea eta iratzea mozten dela, esate baterako, eta beste landare batzuk, eta ezinbestekoak diala baserritar eta herritar horien biziraupenerako. Orduan hor prozesu oso luze bat, martxan jartzen da, defendatzekoa beraien herri lurren garrantzia, eta iratzeak eduki zuen pisuari esker, kasu honetan 1904an, salbuespen moduan herri lur bezala mantendu zituzten. Eta geroztik badakigu herri lur horiek herri lur moduan mantentzeagatik, parke naturala luzatu zela bertaraino. Bai, beraz, orduko lurren kudeaketak eta banaketak izan duela gaur egunean ere nolabait ikusi dezakegula, ze ondorio izan dituen. Prozesu guzti horretan, bitxikeriaren bat seguro aurkitu duzuela. Ikerketa prozesuan esaten zu, ezta? Bai. Bai, ikerketa prozesuan gertatu zaigu esate baterako badagola 1880an, Hernaniko magal oso bat badakigu lote edo partzelatan banatzen dutela, herritarrek eskatzen dutelako, iratzea mozteko loteak behar dituztela. Lote horiek ez dira privatizatzen, egiten dena da aprobetxamendua, diru baten truke edo utzi, baino herri lurrak jarraitzen dute izaten. Eta guk ikusten genuen 1880tik aurrera, urtero urtero bazeudela zerrendak herritarrenak, izen abizenekin, baserriekin, zenbat ordaintzen zuten eta bar. Eta bakoitzak zein lote zun aipatzen zuen ere, ez? Halako lote halakorentzat. Guk ez genekin lote bakoitza nun zegon. Orduan, egoskortu ginen kasu honetan, mapa batek edo plano batek behar du nonbaiten. Eta, bitxikeria da urteak pasa ditugula plano horien atzetik, mareatu ditugula artxibo zainak, eta halako batean, bai, agertu zan, Hernaniko udal artxiboan, halako kartoizko tubo batzun barruan, plano zahar batzuk agertu zian, da hor aurkitu genituen 1880ko plano horiek, eta horiei esker badakigu 100 urtetan herri lurretan, Loteetan iratzea mozten egon dian pertsona horiek urte bakoitzean nun egin duten, zenbat ordaindu duten, ze familia egon dien, eta abar. Nahiko lan, eta iruditzen zait kartoizko tubo horietan gauza gehiago ere agian egongo zela, baten bati emango zion halako aireren batek. Inistorra gaur egun ez da preziatuena, esango dugu. Zein izan da bere puntu gorena eta noiz hasten da bere gainbehera? 20. mendean guk berriz ere pixka bat Hernanira joz, bueno, garbi dago 19. mendean, 18. amaieran eta 19. Iratzeak ezinbestekoa jarraitzen du izaten, eta ezinbestekoa denez puntu oso gorenean dago, eta gatazkak horregatik sortzen dira. Kaso egingo bagenie sortutako lote partzelei, esate baterako Hernanin, badago garai bat 1912 eta 1922 artean, ia 500 partzela daudenak iratzea mozteko Hernanin bakarrik eremu desberdinetan. Orduan, esan dezakegu 18 eta 19. mendean ikaragarrizko garrantzia daukala, baina oraindik 20. mendearen hasieran ikusten dala, iratzea ezinbestekoa dala eta ikaragarrizko pisu badula. Egia da ere, 20. mendearen hasieran, pinuaren etorrerak, izan ere badago hor, bueno, higadurarekin eta mendiaren higatze horrekin, preokupazio bat. Hor badago servizio forestal izeneko zea bat, eta orduan aipatzen dute, hasi behar diala, landaketak edo egiten, mendia higatzen ari delako, lehortea ekartzen dulako, lehorte horrek udaran, errotak eta abar mugitzeko ez duelako ur nahikorik, ematen, eta orduan hasten da pinua sartzen. Eta pinua sartze horretan ikusi dugu Hernanin iratze tokiak ziren batzuk, pinuekin edo egiten diala estali, ez, o landatu. Birlandatuak Hoi da, direla. pinudiak sortzen dira Hoi da. bertan. Eta badago prozesu kurioso bat, dala momentu batean, kasu honetan Hernaniko udalak erabakitzen dula biak mantentzea, eta nola egin hori, egiten duena da pinuen azpikaldean loteak sortzen ditu, iratze loteak. Claro, horrek abantaila bat dauka. Iratzea nahi duenak iratzea dauka, baina era berean, pinudiak garbi mantentzen ditu azpikaldean, ez? Orduan, bueno, hor udalak ikusi zuen bazegola alternatiba bat, baina gutxi iraun zuen. Izan ere, ja, gero ere industrializazioa sartu zan, iratzeak, pisua galtzen du ere, eta pixkanaka, pixkanaka 20. mendean, gero eta gutxiago dira, lote kopurua ere ikusten da jaisten doala, eta Hernanien kasuan ikusten da udalak, hainbateko bat kobratzen du 1985 arte. 1985ean, ja gutxi dira, 20 pertsona, gurdikadaka ordaintzen zuten, baino esandakoa, pasatzetik 500 partzela izatea 1912, hogeita bi inguruan pasatzen gara, ja, 20 baserritara. Eta egun jada, oso bakanak dira. Bai, hori da, gaur egun ezagutzen duzu lan hauetan ibiltzen denik, ze belarmetak eta ez dira asko ikusten, eta inistormetak are gutxiago. Bai, oraindik ere badira, eta badira iratzea edo inistorra mozten dutenak benetan sinisten dutelako azpigai hoberik ez dagoela, eta hola esaten dizue. Beraiek ez dutela erosiko, azpigai hoberik ez dagolako, hau baino, ez. Badira ere, ezagutzen ditut beraien lurrak edo beraien partzela terrenoa, beti ezagutu dutelako iratze toki bezala eta mantendu nahi dutelako horrela, iratzea mozten dutenak eta ganadu oso gutxi dutenak, baina iruditzen zaienak horrek ere merezi duela eta azkenean nahi gabe paisaia kultural bat babesten ari dira. Eta gero badaude, kasu batzuk, etxe edo baserri eremuan, larre edo iratze toki hori mantentzeko, meta txikiak egiten dituztenak, kasu batzuetan ia ia simbolikoki, ez? Egia da Nafarroa iparraldean agian oraindik ere, landa eremuak ere baduka bere indarra eta ikusten diala gehiago, baina Gipuzkoa, Bizkaia inguruan eta Araban ere, iparraldean, oso bakanak dira. Gaur egun badago korronte bat eta agian agroekologiatik tirata gehiago badala, orain arte asko erabili izan diren praktika batzuk zait berreskuratzea edo horietara pixka bat, itzultzea zer ekarri daitekeen gaur egunera begira ero. Ikusten duzu etorkizunean iratzea erabili daitekenik, erabilgarritasunik izan dezakeenik? Bai, eta pentsatu izan dut, gaina iratze tokiak sortzeak eremu batzuetan, bertako paisaiaren biodibertsitatea ere handitu dezake. Iratze tokiak, goazen esatea, esan dudan bezala, iratzea, soilik iratzea dauden guneak baldin badira, Hasiera batean ematen du oso paisaia homogeneoak diala, baina ikusi da esate baterako onttoen kasuan, ontto esatetenean perretxiku, guztietaz ari naiz hitz egiten, ez soilik boletusak. <laughs> Kasu hoitan espezie mehatxatuak aurkitu dira, espezie berriak aurkitu dira Euskal Herrian bertan, eta beraz ikusten da espezie jakin batzutako eremu interesgarriak diala. Orduan nik uste dut, bueno, batetik interesgarria izan daiteke praktika hori ere berreskuratzea, paisaia ere eraldatzen duelako eta sortu dezakelako dibertsitate hori, eta bestetik esan duzun bezala ziklo bat egiten dugulako azkenean eta azpigai oso on batekin. Baten batek esango du, paisaia kulturala 3-4 aldiz esan du Iñakik eta Elik ez dio hortik tira. Hain zuzen, 2019an ondare kultural izateko, eta, bueno, ondare naturala ere aldatu zen ordenantzetan, eta aintzat hartzen da ordutik hona. Zer nolako ondarea da hori, nola ikusi dezakegu eta nola jarri daiteke balioan, ez? Alegia, ez dakit, askotan eliza bat baldin bada ondaretzat hartua edo eraikin bat da, fisikoa da, oso materiala da, baina hau naturari dagokionez eta erabat eraldaketan dagoen hori nola babestu daiteke eta zertan iraunarazi daiteke. Bai, gure kasuan esate baterako aurkitu ditugu, lote partzelak mugatzen zituzten mugarriak, ez soilik harrizko mugarriak, baizik eta mugarrien ondoan ere batzutan arbolak landatzen ziren, gerezti ondoak, urkiak, enbor zurikoak askotan. Berez etorreko ez zirenak edo, Berez etorreko ez zirenak, eta erabiltzen zirenak azkenean iratzea hasten denean mugarria tapatu egiten du, eta orduan ez da ondo ikusten muga, eta hor garbi zaukatena da muga <laughs> garbi behar zula. Orduan askotan ikusi da 60. hamarkadan ere landatu zituztela oraindik ere, pentsa, landatzen zituztela loteen mugak, ez? Horma zaharrak aurkitu ditugu, mikrotoponimoak, iratzen mozketari lotutakoak. Orduan, paisaia kultural batek azkenean erakusten diguna da hor gizakiak paisaian bertan eduki duen eragina eta normalean, kasu honetan behintzat, dagona da, iratzearen kulturari lotuta. Esan dugu erdi arotik, iratzea mozten aritu garela, eta belaunaldi bakarrean edo bitan kultura hori guztia zeharo ahaztu da, memoriatik joan zaigu, memoria kolektibotik, eta momentu honetan, horrelako liburuetan baino ezin ditugu aurkitu adibide batzuk. Orduan, paisaia kultural horiek babesteak erakutsi dezake batetik azkeneko erdi arotik gaur arte mendi horrek edo herri lurrek esate baterako ze erabilera izan duten, erakutsi dezake ere ze kultura izan den bertan, edota, esan duzun bezala, erakutsi dezake ere agian etorkizunera begira, jasangarritasunerako bide batean, horrelako praktikek ere leku eduki zaketela, aurretik ere egin dialako. Herrilurrak ere aipatu ditugu behin baino gehiagotan, eta herrilurrak, 19. mende bueltara arte baziren baserriei eusteko egitura ezinbestekoak, gero loteetan eta horien salerosketan eta asko galtzen joan direnak, gaur egun izan dezake zentzurik herrilurrak izateak, zeri erantzun dakiokete? Bueno, ikuspuntuaren arabera aldatu egin daiteke, ez nik, claro, kasu honetan biologo ikuspuntutikan nik esango nukeena da herrilurrek orain arte erantzun dutena da gizartearen beharrei erantzun diete, ez? Iratzea eta otea bertan egotea ez da kasualitatea. Edota leku batzutan egurra edo su egurra egotea, edota, ez? Herrilurretan, zegoen eta ustiaketa hori egiten da gizarteak hala eskatzen zuelako. Orduan gaur egun 21. mendean zer da gizarteak behar duena eta orduan herrilurrak nola erabili ditzakegu. Orduan hausnarketa oso interesgarri badago. Batetik ikusteko herrilurrek beraiek atzetik daukaten, kudeatzeko modu hori, hau da komunalak direla, komunalak izatetik hau da denontzako onura batean nola sortu dezaketen, eta momentu honetan ikusten dut 21. mendean, da esate dut biologo ikuspuntutik baditugula erronka batzuk, izan daitekeela klima larrialdia, izan daiteke biodibertsitate galera, izan daiteke gizarte oso urbano bat geala eta behar ditugula aisialdi eremuak, edota landa eremua ere pixkanaka bakantzen joan dela. Orduan, agian herrilurrek erantzun bat eman dezakete, eta herrilurrak hasi beharko ginake begiratzen ere erronka horiei aurre egiteko. Eta ez du zertan bakarrari heldu, hau da, egin daitezke diseinatu guzti horiekin, aurrera egiteko. Bai, begiratu ere, ze herrilurretaz hitz egin dugu batez ere, baina Zilegi mendiak ere bazeuden, Sarobak ere bazeuden, forma desberdinak hartu direla, behar desberdinei ere erantzun ahalik eta egokiena edo emateko. Iñaki, aipatuko dugu badakidalako harrapazkan hasi zinela harrapazka berari buruz eta errelurretaz gogoeta egiten bukatu duzula, beraz iñistorretik atera daitekela kontu asko behintzat. Bai, hasi ginen esan bezala harrapazka eguna izeneko egun bati buruz, bueno, tiraka, horri tiraka, leheno harrapazka eguna leheno aipatu dut nahi gabean, ez, tiroa botatzea, eta hori izaten zen harrapazka eguna. Eta pixkanaka, pixkanaka, tira, tira, eta konturatu gea herri lurretaraino, desamortizazioraino, karlistadak, liberalak, ez, hor sartu zaigu historia bat, eta paisaia baten eraldaketa eta lurralde antolaketaren eraldaketan iratzeak ikaragarrizko garrantzia eduki duela ez soilik kultura aldetik, gizarte aldetik, baizik eta antolaketa aldetik. Orduan alde hortatikan <clears throat> etnografia tradizionaletik atera gera eta atera zaizkigu gauza batzuk, ba, bueno, ez dut esango agian espero ez genituela, baina uste baino handiagoak, eta esan duzun bezala iratzeari buruz hitz egiten hasi eta herri lurrei buruz <laughs> hitz egiteko moduan gaude orain. Bai, egia esan, liburuan guk hemen aldatu ez ditugun 11 kontu ere badaude, garaiz garai bereizita, lau ikerlarien lana ba, goraipatzeko modukoa da, eta hasi iñistorretik hasi gara eta bukatu ere hortik egin nahiko nuke, ze entzuna daukat iñistortzaleen kluba daukazula <laughs> aktibatuta. Zer dauka ba? Hau dena entzun da gero, iñistorrak zer dauka hainbeste jende erakartzeko? Bueno, badago jendea kamisetan iñistorra eramaten duna, ez? Zu <laughs> moduan. Ez, hau gertatu zaiguna da, ba, ikerketa egiteko garaian, ba, batekin aipatu eta bestearekin aipatu, ba, konturatu nintzala, hemen iñistor zaliak Hernanin deitzen zaie, iñistorra moztea joten zean, ez? Baina, gaur egun iñistor zale, beste modu bateko iñistor zaleak badaudela. Ba, topatu detena da, jende bat, izan daiteke agian txikitan kultura hau ezagutu dulako eta horrek lotura ekarri diolako, ba, iñistorra edo iratzearekiko ikaragarrizko, lotura duena, tatuajeak, esate baterako. Izan daiteke jende bat ere, esandakoak, kamisetak eta diseinatzen dituena, eta kasu horretan iratzea sartu duena, estetikoki badago jende asko erakartzen diona, badago jendea ere, ba, perfumeen gaian eta iratzea sartu duna. Orduan, aurkitu dut mundu bat, hau onartuko dut, ez nun espero, ze uste nun mundu horretan, ba, ero bakarra nintzala, eta pozten naiz, ez banaiz ero bakarra. Eta esan didate ere estatu batuetan badagola iratzearen, ez, klub antzeko bat edo badagola, eta ez dakit, Baina bere estatutu eta guzti ez hura, eh? Ba, Euskal Herria moldatu beharko dugu noski gure <laughs> ingurura. Ze ikusita zenbat jende dagoen, ba, bueno, etorkizuna badu honek, eh? Bueno, ba, etorkizun horretan utziko zaitut, susmatzen dut zein izango den lehenengo presidentea klub horretan, <laughs> beraz. Iñaki, eskerrik asko gurean izateagatik, eskerrik asko liburua egiteagatik eta horren bueltan iñistorra gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko zuei, txokoa emateagatik. Eta entzule, zuri ere mila esker gurean izateagatik, badakizue gaurko atala, beste atalak bezala, argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan izango duzula ikusgai. Gaurkoa, honaino, hurrengora arte, ongi izan.